Nio, bertsolaritzako 10 estena komikira eraman da. Edo ekarrita. Izan liteke bertsolaria saio baterako prestatzen. Autoko bidaia bat. Bani bularretako gabe joango naiz. Edo gai jartzaile bat saio bat prestatzen. Ez dakitze gai jarri. Eta horrela, 10 estena osatu arte. Maitane Gartziaendia ilustratzaileak marraztu ditu Eli Pagola eta Miren Artetxe bertsolarien ideiak. Eta gaurkoan komikiari buruz hitz egingo dugu. 3 gonbidatu eta 4 bertso plaza, Lezo, Oñati, Iruña eta Bilbo. Nio, kriston saioa geratuko zaigu. Frontoian aurten ere prest da pulpitoa eta gu entzuteko gertu publikoa. San Miguel hau zer ote kaina zuritoa edo botilakoa apar zurikoa. Ez tarriz belarrira gorpuzturikoa, ea zer irteten dan Gabon zubikoa. Bertso saio baten bueltan gerta daitezkeen 10 estena jaso dituzte Nio komikian. Emakume bertsolarien esperientziak erdigunean jarrita, osatu dute lana Maitane Gartziaendia ilustratzaileak eta Miren Artetxe eta Eli Pagola bertsolariek. Guk komikia bera jarri dugu erdian eta ilustrazioek inguratu gaituzte. Ean orain Nio eramaten gaituen gaurko elkarrizketak. Non gaude eta zergatik aukeratu ez dute leku hau? Bueno, aurrezko tabernan gaude, Donostin, Ikatzkalean. Eta, aukeratu dugu taberna hau, besteak beste estena batzuk hemen oinarrituta edo, inspirazio iturri izan dialako. Eta bestalde, iruditzen zaigulako Donostin bertsoarekin eta feminismoarekin lotura handia izan duen taberna dela, eta, keinu txiki baditeko baita ere. Miren, Elizuek, Nio hitza azken aldiz bertxotan noiz errimatu ez dute? Lehen nahi komentatzen, eta segurasko baino bukatu deun azkeneko aldin. Bai, azken aurreko puntuan, seguraski. Eta Maitanezuk bazenekien Nio hitzak bertxotan zuen esanaiaren edo erabilariaren berri? Ez, bertxotan, egia esan errimatan eta ez fijatzen horren ez konturatu, igual nik Nio hori indarrakin edo indartzakin lotzen dut. Zorrotza ez da Bilboko auzorik ezagunena, ez dakit, jende asko ez dakit Bilbo denik ere, Barakaldorekin lotzen dute askotan eta bar, niri askotan gertatu izan zait, nongoa zara zorrotzakoa, zornotzakoa, ez, zorrotzakoa. Eta orduan galdera bat egingo dizuet, zer zenekiten zuek zorrotzaz, ona etorri aurretik? Zer zenekiten zorrotzaz? Zerekin lotzen zenuten? Nik nekiena langile auzo edota fabrika laino, bat zegoela tauzo batentzat hori gutxi ote daño. Sekula heldu gabean nintzen bizitzan zorrotzaraino. Nik ez nekien Bilbon zegoen auzo bat genula baino. Bilbok zentro bat izan lezake, baina batez ere ertzak. Pareta hauek jantzi dituzte urteetako beltzak. Eta bestela zesan liteke, hemen badaude ametsak, taberna bat omen daukate, biztanle bakoitzarentzat.
Bersolariak nun nahi gabiltza ta bidean goazela. Txoko bakoitza ezautzen dugu gure patrika bezala. Banakin hemen bizi oizela, jende xumeak kurrela. Jaiak irailez ditugulata, otarik ez dagoela. Berso munduan Santiagok ta santutxuk daukate sona. Ze santu duen nik ez dakidan, auzontan enaiz egona. Behin bizikletan iritsi nintzen Alonsotegitik ona. Pentsatu nuen bertsotarako hor beste plaza bat ona. Nio komikia, bertsolaritzako 10 eszena, nondik sortu zen ideia? Egia esan, bai hasieratik ikusten genuela, bertso munduan gertatzen ziren gauza asko, komikira ekartzeko modukoak bazirela. Elitabiok bagara komikizale xamarrak, eta komentatu genuenean egin zitekela horri buruz zerbait, segituan jarri ginen martxan, eta Maitanerekin harremanetan. Bai, Maitane, harremanan lehendik ere, igual ezken neukan laguntasun harreman bat, baina elkarra zautzen ginen, bide batzutan eta ibili izan gehalako, igual piratetan ere elkarrekin topatu izan geha, edo guk tupusteko aldeak ere irakorrita geneuzkan, eta alde hortatik oso erreiz elkartu ginen. 10 eszena direla aipatu dugu, baina gehiago kanpoan geratuko ziren. Mordo bat. Aukeratu ditugun eszena izan dira, errexenak iruditu zitezkigulako komikira ekartzeko, edo beste aukera batzuk ere bagen euskan, ez genuen erabat asmatzen, eta orduan parera etorri zirenak eta errexen papereratu zitezkela ikusten genuenak oietxek sartu ditugu. Bai, eta gero, bagen euskan argi, ze puntu edo ikutu nahi genitun, eta ez dara ez genion buelta gehiagin eman nahi, edo zerbait luzeegia izan nahi, behin ziurtatuta gauza batzuk behintzat beharmatuta zaudela, edo agertzen zirela, horrekin nahikotzat eman genuen. Eta Maitane, nolakoa izan zen zuen lehenengo bilera, ideia zaparra da, nola gogoratzen duzu? Lehenengo bilera, justo, astebete pasa genuen elkarrekin, aukera auki genuen bikoteka ikastaroan parte hartzeko, idazle eta marrazkilaria zuzendutako ikastaro bada, eta jun ginen hori, komikia egiteko ideiarekin, orduan, astebete pasa genuen elkarrekin, Iruñan, orduan, hor txortu genuen gidoia hasita buka, eta astebete hortan egin genuen, gero nahiko mantendu egun gidoi hori elkarrekin. Gustora geratu zarete emaitzarekin? Bai, oso gustora, batetik emaitza behin bukatu genuenean, ze azkenean astebeten egin genuen lan gehiena, baina gero horrek batez ere ehundik gora horri dauzkalako, horre guzti horiek idatzi ez, baina marraztu egin behar dira. Eta hor denbora pixka bat joaten da, ondo bitartean, orduan guretzako zen, jundaneko 2 urtetan gutxi gehiago presente geneukan lan bat, guk aukeratzea, bukatutzat ematea eta hori zela komikia, eta hortik aurrera hastea jendearen feedbacka jasotzen, ez? Nolakoa izan da, feedback hori? Ze jaso duzue? Ustet, asmatu degula gauza batzuetan, eta igual nik batez ere iruditan jaso dute. Igual gure inguruko jendeak gure kontuak entzun da ditulako, baina irudi bidez horiek nola transmititzen diren, horrek bai harta piztu duela, eta gure iritsi zaigun eta mintzat, hori ez, nola irudikatu estena eta beste puntu batzuetatik identifikatuta sentitzea estena horiekin, ze ez dira bertsolaritzan bakarrik gertatzen diren kontuak eta aliantza estrategiak, alde horretatik guk ongi, gero beste batzuen artean ze iritzi izango duten, ez zaigu iritsi.
Gu hemen gaude, Iruñeko alde zarrean, Iruñeko zentroan. Eta, periferian batzutan, izaki mitologikoak azaltzen dira, bertsolariak. Eta, hemendikan esateute Saio Alkaiza asko azaltzen dela, hemen Maialen Lujamioren noizean behin, baina zu gogoratu beti, zentroa onena dela. Zentroan egotea ona da. Ertzak, hainbestez. Haunitzetan, bazterrean egotea egokitu zaizue. Bai euskaraz aritzeagatik, edo emakume izateagatik, edo sexu disidente izateagatik, edo bertze hainbat konturengatik. Zuen ustez, zer du interesgarri erdiguneak? Eta zer ertzak? Zeinetan sentitzen zarete eroso eta deseroso? Hemen erdera dugu nagusi, ta euskaran berriz maizter. Karteletako anekdota bat bihurtu dutena laizter. Baina naiz goitik saiatzen diren, baztertzen eskuin ta ezker, erdigunean egon liteke, herri ekintzari esker. Baina bakarrik ezin du izan herrigintzaren movida. Ta erakundeak beti begira, marra gorrita horira. Legez euskera jaso behar da, merezi duen tokira. Geure zentruan gara bazterra, ta arazoa hori da. Geure zentroan bazterra gara ta hegemonia ipar. Nola euskalduna izan beharko, litzake hemen herritar. Geurean bizi nahiko genuke, ta haien zenbat liskar. Gainera ardura ezin da utzi, norbanakoaren bizkar. Euskaldunak ta emakumeak, bazterketak bitarteko. Baina zuriak ta aberatsak, hegoaldetik aparteko. Zentrua eta bazterra gara, mesedeko ta kalteko. Marra gehiegi geure larrutan, gauzak garbi izateko. Zuriak gara privilegiatu, jabetzak gaitu alaitu. Beko hoiekin nola klaseak eta diruak etxaitu. Baina emakume eta lesbiana horrek ere gugan gaitu. Itz bakarrean azaltzearren kontraesanak egin gaitu. Hainbeste aldiz aditu dugu, zentruan jarri bizitzak. Disidentzia, transgresioa, berba pareona deritzat. Ta euskaldun ta bazterrekoak, gure miseri ta bitxak. Baina hainbeste repikatuz, ustu egin zaizkigu hitzak.
Urtero oinatiko jaixetan, txosna batzordekuek gai bat proposaketan daue, disfraz egunean, gura dagoenak gai horretaz disfrazeileko. Aurten gai hori, espiritualismoa da. Orduan, zuen kuadrillak, txosna batzordeak jarri dauen gaixa erabiliko duzue disfraza pentsaileko. Ados, espiritualismoa. Gaixa badaku, baina pentsau beharko duzue bakoitza zertaz disfrazau biako dan. Mozorroa hautatzen nolako dilema, batak basota bestek espirituena, ta bestea mamutan denez mamuena, nik egin beharko det exorcistarena, nik egin beharko det exorcistarena. Beltzez jantzita zatoz baina ala ere aizu, mozorroari eman bereke berezu, zeure buru aztuta ondo dakikezu, exorcistako umea izango zarazu, exorcistako umea izango zarazu. Exorcismo kontuak naizta ez kontrola, ta kuadrillan gabiltzan hau ezin antola, hau aurrera joan ala pentsatzen dut ola. Gai hautatu zuena mozkorra zegola, gai hautatu zuena mozkorra zegola. Obe bertsolarien ispiritu festa, zu izan Jose Agirre eta Kitxo Kezka, Lasarte Uztapide eta Bola Extra. Ni naiz Andonie gaina hilda dago ez da, ni naiz Andonie gaina hilda dago ez da. Bertsolariz jaztea perezatan neken, nere bizitzak dauka arantza desente, eta gainera enaiz erditu gaur arte, arantzazuko ama ere izan naiteke, arantzazuko ama ere izan naiteke. Oraintxe harritu naulenago ez modura, zu arantzazuko ama etzenuen gura, horrek esplikatzen du hau horita ura, arantzazura heldu dela estaldura, arantzazura heldu dela estaldura. Aztu arantzazuko ama ta aztu egaina, urkuluren baita mozorro bikaina, oraindikan bizirik dago ala jaina, eta grazia dauka hildako ekaina, eta grazia dauka hildako ekaina. Arantzazura igotan atura zaindu, txantxiku bat miskatu ta lurra usaindu, 12 apostolu eta 13, hemen guztia libre dala esan nahi du, hemen guztia libre dala esan nahi du.
Aipatu behar dugu baita ere, bertsolaritzako estenak direla eta ez bertsotakoak. Zergatik aukera hori? Ez dakit, hasieratik nahi eta egindako zerbait izan zen. Pentsatzen dut, hasieran hasi ginela pentsatzen, ze unetan, ze momentutan bizi genituen elkar babesteko, elkar animatzeko, elkar ikusteko momentu horiek, eta ez zegoen bertxotako momenturik bereziki. Gerora pentsatzen jarrita bat zentzua dauka, ze bertxotan egitea ez da bakarrik mikro baten aurrean sortziko bat botatzea baizik eta. Hori erabaki egin genuen ez egitea, ez genuelako fokoa bertsoan jarri nahi edo bertso horrek eukizezakeen mezuan jarri nahi, baizik eta beste elementu batzuetan. Nik uste hori giro bat edo deskribatu nahi zela ez, estena bakoitza oso deskriptiboa edo oso segundu gutxitan gertatzen diran estenak dira, eta igual gehiago sentsazio edo giro hori irudikatu nahi genuen. Azaltzen diren bertso bakarrak, Josepa Aranbarri Izenpelarrenak. Bere testu inguruak ere ikusten dolako baita ere, ez garela lehenengo bertsolari emakumeak ez kantuan gabiltzanak, ez kolektiboki antolatzen garenak erabatera edo bestera, bertxotan egin alizateko, berak justundeian edo fabrikan kantatu zuela badakigu, bere bertso nahiko eder batzuke gordeta daude, eta horrek aukera eman zigun jolaserako. Eta argazkiak hori grazia ditu zigun, igual gizonekin ikusi ditugun argazki klasiko horietan edo ez, irudikatzea, meme moduko batzuk egitea Joseparen aurpegiarekin, eta xelde horre gelditzen zen. Josepak hartuko balu esku artean edo gaur egungo emakume bertsolariak ikusiz gero, ze esango luke? Belarrondoko bat emango liguke, gure personifikazioaren arabera. Auskalo, egia komiki osoan zehar, nahi bezala irudikatu degula Josepa izango zena, bere informazio askorik ez dago, eta guk ere bere figura erabili nahi genuen, bai kontrasterako komikiari berari kontraste bat egiteko, eta guk ere pentsatzen ditugun mezuak edo kritika posibleak plazaratu alizateko modu sarkastiko batean edo humore puntu batekin. Komike hartu eta 10 estena daudela aipatu dugu, bertxotako ariketekin konparatuz gero, esan liteke koplatan aritu zaretela. Bai, motxak dialako eta igual zehatzak dialako bakoitza berean, eta estenaz estena ere oso estilo desberdinak ikusi daitezkelako. Eta gero baita ere, asmoa genukalako argi adirazteko ez zela pertsona bati gertatzen zion gauza bat, baizik eta irudikatu nahi genituela, zerbait korala egin nahi genuela, eta ez irakurleak ez identifikatzea beti pertsona bera estena guztietan, baizik eta ikustea holako estena gertatzen direla, etengabe herri desberdinetan. Komiki ederra osatu dute, baina nik egainari buruzko komiki bat ere gustora irakurriko nuke. Arte ederrak ikasten ari diren 4 ikaslek zuri buruzko komiki bat egitea dute helburu. Zure bizitza eta zure bizitzako zenbait pasarte kontatu nahi dituztela jakinarazi diote bertsozale elkarteari. Eta bertsozale elkarteak zuri galdegin dizu, ea emango ote zenuken horretarako baimena. Zuri andoni personalki ideia ona iruditzen zaizu, baina baduzu zure kezka. Zer kontatuko dutela uste duzu eta nolako irudiak erabiliko dituztela. Ezkutatzekorik bai? Beldurrik bai? Nola izan du naizen ni alkoholemitan bezero, nola parrandan ibili, izan du naizen gauero, hori kontatuko dute, ez dut besterik espero, estereotipo egin bat, baitaukagu honezkero, egiten ez padidate, nahiago dut argi bego,
eta egiten badute, aldala hil eta gero, ordun ez dit inportako, hilda gero salda bero, ordun ez dit inportako, hilda gero salda bero. Igual azalduko dute, nere 11 azaina, eta pintatuko naute, juergarako kapitaina. Zintzotik ere badaukat, ez gaitezela engaina, beraz zertarako dute, komikian artimaina. Aseratik ezezkoa, neronek esan dut, baina berekin urte askoan ibili naiz alajaina. Onartuko det izanik, lizaso eta egaina. Onartuko det izanik, lizaso eta egaina. Vale, Alaia eta Beñat, badakizu Espainia aldean sortu den zalaparta Jenni Hermosoren kasuaren harira, Rubialesen erasoa, eta, Espainiako selekzioko jokalariek egin duten protesta, eta bar, giro testuinguru horretan edo, zuek Atletikeko lehenengo taldeko jokalariak zarete, bai? Beñat gizonen taldekoa eta Alaia emakumeen taldekoa. Eta, gaur lezaman zaudetela, Alaia, zarete kapitainak, bai? Iker Muniain eta Garazi Murua. Hoi dira talde bateko eta besteko kapitainak. Gaur, Garazi Murua, Alaia, joan zaio Beñati, proposatuz zerbait egin dezaten protesta moduan. Agerraldi bat izan daiteke, kontzentrazio bat, zerbait. Orain arte, isilik mantendu dira gizonen taldeko jokalariak. Beñatek Iker Muniainek ez dauka oso garbi, ez du nahi nabarmendu, federazioarekin ondo konpondu behar dugu, tira, hor zaudete, eztabaidan. Gertatu dena asaldagarri izan da, ta ez arraro. Mundu arrontan futbol mundua izaten baita arrago. Arbitroak jo du txistu beraz, pasamarratik arago, naizta baloia zuk ez ikusi, zure porterian dago. Ez dut sentitzen kontua berez denik nire aparteko, mundu guztia erotu baita musu bat dela tarteko. Naizta nik ere nire burua sentitu zuen taldeko, niri Atletikek ez dit ordaintzen iritziak emateko. Hanketan eta gerrian berez baduzu aski botere, gero gorantza segita etzabiltza hain trebe, zuk erabaki zer ote zaren jokalari naiz titere, iritzi eman daitekelako inork agindu gabere.
baina iritzia emango banu gutxi neukake finetik, eta ohitua nago ibiltzen gauza denen erpinetik. Naiztanik ere zereo zer jaso beste guztien minetik, nere karrera jarri behar dut beste denaren gainetik. Bai diskretuki ematen duzu aingerua eta apaiza, nola baretzen den kolpe baten zela jertzean ekaitza. Alegindu naizta ala ere ez zaitegin ulerkaitza, elkarrizketa honek izan du espero nuen emaitza. Gizon askoren hitzak baitira maiz elkarren plagioak, jarraitzen gaitu jendetza batek zaletuen legioak, eta milioiak eman dizkigu futbolan erligioak. Ez zaiteztela ikutzen hasi nere privilegioa. Nork esan zuen hemen komiki bat dago? Norena izan zen Ño izenburua jartzeko ideia? Nork erabiltzen du gehien Ño errima bezala? Nork atera dizkio akats gehien komikiari? Nork eman zuen amaitutzat komikia? Nork marrazten du ongien? Nork ez du komikia irakurri? Amaiak esan dit fisio hau oso ona dela. Izena bintzat horretarako du, fisio izateko. Aitor Bizkarra. Ofizio baino, ariketa honeri fisio deituko xau. Amaia, min oso intensuak eukiten dozulako, Aitor Bizkarra fisioan afaten zinen. Bize zino inozu, behakin, eta bisetan gaizki pasabostian, mina fan baino, mina gorputzeko atal gehixautara, zabaldu xatu. Hirugarren zezinora abiatu zara gaur, duda asko dakotzu beste saio bat bikia gura eta dozun Aitorrekin, baina, bueno, konfiau inozu, etzan zara kamilan, eta Aitor fisioa lanean hasian momentuan, geraketako esan xatu. Hemen mina beta ta han ere bai, eta ez da aitzakia. Zalantzan baina hirugarrenez sartzeko erabakia. Hartu det baina zer da gudari, trintxera edo lubakia. Nere kontura ein nahi aldezu, desahogatze terapia. Desahogatzeko sartzen nizkizun atza eta zazkala.
ta bultorri igarri nion Kontxo Ernia diskala. Bisesiotan handituz joan naiz presioaren eskala. Bazalagoan ekin da ekin, gaurro hartu naiz ez dala. 2 minutura pentsatu oidet, etxean gelditu banintz. Minez etorri eta buruko mina ere eztet murritz. Ernia diskala zure diskoak ere zenbat kontuta hitz. Gaitzerdi mina eman da gero isilik egongo balitz. Azera baten pentsatzen nuen zer ditu hiruk bitxito. Gero pilota azaldu zen da aiminarinok eutxiko. Zupalan zarri ibiltze zara baduzu hainbat exito. Despiste baten pilotaren bat ezaltzen dun irentxiko. Ona sartzean enun espero, nik Aitorren besarkada. Baina minbera zait atzaparra, minberago begirada. Pelotaren bat jan ote dedan, ze sintesi ona ara. Janbanu ere haundigoa da zuk daukazun harrikada. Izirauteko ibiltzen bai naiz harrikadaren preminan. Baina zu berriz egotekotan uzkurkaleko izkinan. Zoro aizeaz ta harrikadaz ikaratua bazinan. Ofiziotik ofizio naiz, reziboa ofizinan. Maialen, sorkuntza da zure langintza eta bertsolaritza nagusiki zure ogibidea. Baina bertsolariaren bizitzare ez da erraza izango. Desorduetako saioak, autoan egin beharreko kilometroak, txapelketako tentsioak eta minak, zerk bultzatzen zaitu oraindik ere bertsotan aritzera? Are, bertsolaritza zure ogibide izatera? Gizonezkoen giro batean, abiatu ginen berez. Hizkuntzarekin ta bersoekin, banuen aski interes. Antropologi asko egiten da, herri askok legez. Asko entzuten da, asko ikasten da, hori guretzat mesedez. Epikarikan ez dut nahi baina, bidea ez da izan errez. Ez da alfombra gorririk izan, eta morerik ere. Baina bersoak sortzen ditugu, gorengo asmo bezala.
gure ideiekin jokatzen dugu, aragia ta azala. Batzutan oso potente plaza, ta oso aula ala. Beste batzutan txaloen jasak, egadan zara matzala. Igual da nere haundi ustea, igual izango da ala. Nik sinisten dut herri honentzat, zerbait sortzen gabiltzala. Maitane Miren eta Eliri bertsioaldi komikigarri bat eskatu diegu. Oñatin jokatutako senyora sariketako ofizio bat aukeratu dute. Entzun eta irudikatu. Aizpak zarete. Atzo sekulako parranda egin zenuten eta gaur familia bazkaria duzue. Lo gutxi eginda Maiaren izkina batean zaudete guztiari begira. Animo Eli, benga eutxi buruari. Zu ere etzabiltza gaurkoan oso argi. Alako resakarik ez nuen aspaldi. Ba gaur fuertea duzu eta da nabari. Zer edan zenuen zu, benga konta idazu. Tragoak ateratzen ibili zinen zu. Abai, ebai naiz oroitzen azen barazu. Igual uretik ere irten dizkidazu. Gradutan ez algenun egingo igeri. Bi Eli gaude hemen ta beraz gaude bi. Lau bakina bezala edanak gehiegi. Mozkorrik nagora indik iruditzen zait neri. Eta ez dut gogorik ezertxo jateko. Ba parean duguna jandazuk hobeto. Hauxe ederra dugu botaka egiteko. Atzokoak gogora datoz tintarteko. Begirada ere dute bastante galdua. Jada ez dakit zer den uda edo negua. Biokin bat osatzen dugu helburua. Orain datorkidana ez da aburua. Aizpak gara gu eta biok deitzen Eli. Bai pentsatzen ez ziren gehiegi ibili. Ta hemen ematen dugu biok bai bieuli. Hemen dikan musu bat amona Isabeli. Oso argiak ere ez gerala baina. Haien alabak gara horra ala jaina. Ole askoa bukatuta orain lasaina. Tanik soilik gaur bai janditut hobi baina. Leka esaten da baita jo ebarkatu. Iztegia zabalduz oigara onartu. Eske atzo egin nintzen gehiegi nekatu. Lasai orain artean enaiz konturatu. Agian siesta bat ez komeni zaiguna. Jose ideia ona Elitxu laguna. Hobea izango alda biharko eguna.
igual ez baina naiz izango erruduna. Maitan, eta nolakoa izan da Miren eta Eliren ideiei marrazkiak egitea? Nahiko erraizkun da hori esan dugun bezala ez gera kateatu inungo momentuan edo aurrera hain dugu erabakitza genunakin. Esango nuke ez dela ohikoena, niretzat lehenengo aldia hain lan luze bat egin detela, baina ez dela ohikoena marrazkilari eta idazleak batera pentsatzea komikia, ez? Orduan, beraiek estenak botatzen zituzten eta nik momentu berean marraztu bitenun. Igual gero bukaeran bai, azken kolorea sartzerakoan eta guztiz bukatzerakoan, hor bai zalantza gehiago, azkenean ni ari naizelako beraienagoa den mundu bat marrazten. Eta gero guretzako ere, guretzako hitzez adieraztea oso zaila zen zerbait, beti, nola azalduko du momentu hau, atmosfera hau, eta Maitan erra, eta hola, eta listo. Iruditara eramaten unean, orduan sartzen zituzten dialogoak edo, eta hori ere esango nuke nahiko berezia dela, ez? Eskuartean hartu eta komiki oso koloretsua da, nahita egindako autua da. Bai, hasieran txuri beltza nengo nula pentsatzen nun, hori, igual, ohituago nengolako arkatzarekin lan egiten, baina bai, lehenengo bileratan hori tonua oso humoretik zijoan, oso, zerbait oso alaia edo koloretsua irudikatu nun, eta segituan erabaki nun koloretan jungo zala. Niretzat bazen erronka bat, kolorearekin ez dutelako hainbeste lan egin, baina bai nahi nula zein du liburua objektu bezala ez, ere hori tamaina txikia eman nion, kolorea sartu nahi nun, pixka jolasteko ere erabilet. Komikian pixua du baita ere gorputzak. Bertxotara joaten garenean duen pixua beste, esango nuke. Bai, hori lehen komentatu duguna ez, gehiago eszenifikazioan edo jarri nahi genuen fokua, eta kasu hontan ez, bertsolariek bertsoa botatzen dutenean ez, ikusten dugu aurpegi bat, gorputz bat, eta hotx batekin botatzen dute, eta bertsoaz aparte, batez ere hor zentratu nahi genuen ez, igual marrazkilariekin konparatuta ez, nik nire logelan marrazten dut, eta gero nire lana erakutsi dezaket, eta hor nola bai nire hautsa dago, baina enauten irakurleak enaunik ikusiko fizikoki. Eta bai jarri degulaz zentrua ez, gorputzean, adibidez komikia astea erabaki genuen dutxako estena batekin, eta bukatzea ere dutxako estena batekin, ez, pixkat kontraste hori erakusteko jendaurreko estena batekin, edo ez, bertsolaria biluzik bere intimitatean ageri den beste estena batekin, eta bai horrekin jokatu nahi izan dugu. Miren, Eli eta Maitane, eskerrik asko, eta laster arte. Zuei. Hemendik aurrera, deituko izugu, Ini. Puntx gehiago dauka. Sinetxi zure buruan. Sinetxi irabaziko duzula. Nola dago Ini? Ini dago fuerte. Bueno, sustrai Ini Urkullu zara. Ez dut badaukazula esperientzia Urkulluren papera egiten. Sustrai Ini Urkullu da. Badakizue lehenengo hauteskunde inkestak ateratzen ari direla, eta ematen du, alderdi jeltzalearentzat ez doazela oso ondo, eta bar, eta orduan alderdian pentsatu dute zerbait egin behar dutela, aldaketa bat behar dutela, berriro jendearekin konektatzeko, gazteekin konektatzeko, batez ere, bai. Eta, aldaketetako bat, Ini Urkullurengan egongo litzateke, bai. Horretarako, coach bat kontratatu dute alderditik, Ini Urkullu zuzentzeko. Zertarako, gaitasun sozialak lantzeko, gizarte trebetasuna lantzeko, karisma lantzeko, bai, berba egiteko modua lantzeko, jokatzeko modua, interesgarriagoa izateko, rompedoreagoa izateko, karisma gehiago izateko, eredu moduan Pedro Sánchez jarri dute. Eta, horraz izaizu, lehenengo sesioa da, Inigo joan da coacharen gana, eta horraz izaio Igor, coacha, lehenengo aholkuak ematen. Flipatzen dago Inigo. Nola inkestek baduten, hainbeste oi hartzun, eta zuk apaiz fama,
haundia daukazun. Txokeko terapiaz nahi nuke erantzun, ezantzazukagoen Dios, ea irtetzen zaizun. Ezantzazukagoen Dios, ea irtetzen zaizun. Oraintxe ipini naiz, urduri xamarra, ez alduzu ikusten, hanketan dardarra. Omen neukan kauen bat esan beharra, ez ikutu jainkoa eta legezarra, ez ikutu jainkoa eta legezarra. Bule gora elegante, joan behar den arren, jendearen artean, hobeda egin erren. Alkandora zatarrok botalbora arren, jantzi kamiseta bat, baldakizu zer den. Jantzi kamiseta bat, baldakizu zer den. Galdera zaila jarri, didazuta klaro, erantzuteko zerbait, behar dut arraro. Kamiseta bat badut, armairuan dago, ez du maukarik eta da abanderado, ez du maukarik eta da abanderado. Gero gazte artera, joan zaitez sarri, kamiseta hortaz gain, rock musika jarri. Burua ere mugitu, jarri gabe larri, hortuzarren moduan, baina sinezgarri. Hortuzarren moduan, baina sinezgarri. Beraz salto egin behar dut, gora eta bibarrokaren erritmoan, nolako mobida. Berez nere musika, txistua argi da, baina saia naiteke, ertzainak badira, baina saia naiteke, ertzainak badira. Sustrai, gaur eskondengo zara. Dana ondo preparauta zeukain, baina pandemian kulpatik atzeratu inzan, bodia, eta bueno, oin hobeto preparauta dakotzue, eta gaur bai, gaur eskondengo zara. Bueno, hotelian zauz, zure bilagun onenekin, Amaia eta Nerea, jantzi dozu trajea dotore, prest zauza irurok, zeremonia 20 minutu barru da, zartu zarai astensorian eta ideia txarra. Klin, klan, klon. Bueno, ez dakitze zara taldauen apurketan dagen astensore batek, baina hoixe. Emunten dago astensore barruan ataskauta geratu zareila. Sustrai, normalan moan, asko agobia usara. Orduan, suponiken da zure lagunen lana zula zaiketia dala. Eta Amaia horretan dabil, zula zaiteguran. Dana ondo urtengo dala sinizketan dago, baina oso lasai ikusten xako. Larreiko lasai, igual. Ez talde Nerea, Sustrai baino nervioso jarri da, eta ez dakit hori oso lagungarritxa dan, Sustrai entzat. Bueno, lagunetako batek Sustraieri kantako xau, Sustraiek erantzun. Pero beste laguna kantau, Sustraiek erantzun. Dinamika hortan. Hauz?
Pin-pam-pun eta alarma hotxa, krik-krak-ro alderik alde. Lasai sustrai denbora daukagu, damutzeko garaiz zaude. Krin-kran-krom eta geratu gara, ez bera eta ez gora. Itomen hau ote da bikote bizitzaren metafora. Klaustrofobia galanta daukat badakizu ala fede. Martxa honetan ezkera helduko zure hiletara ere. Zu zaude lasai ez apuratu, hartu arnasa ala fede. Pandemia ura pasatu bazen pasatuko da hau ere. Hartu arnasa, bota arnasa, ito larriak lagata. Gero nahiko estutuko zaizu, orain askatu korbata. Hartu arnasa, bota arnasa, esaten didazu hola. Aizu amaia uste alduzu erditzekotan nagola. Igo gailua naiz ta datozen 3 ordutan konpondu. Amerikan zimur horrekin ezin zaitezke ezkondu. Amerikan zimurra daukat, zimurra eta zimela. Esperantza dut 3 ordutan berez plantxatuko dela. Gukin liatzeko arriskua, zegoela ez da broma. Kamara hor dago, hau da Andreak egin dizun enferrona. Kamara dago begira eta ni portatzea komeni. Liau zaitezte zuen artean begira egongo naiz ni. Biok gaur hemen liatzeana ez dut ondo konprenitu. Amaia dago gustora egite eskuak zikinak ditu. Aizu nerea amaiarekin ez arduratu sekula. Ez aldakizu ezkontza batek beste batek hartzen dula. Zure ezkontza da helburua, naizta orain ez zauden ondo. Amainarrebakin dantzatzea ez da hobea izango. Ba okerrago izan ziteken okerragoa denean. Amaginarrebaz dantzatzea asensore barrenean. Amaiarekin ezkon nadila, sustraierotu altzera. Klaustrofobia orain pasada bihotzeko izatera. Bihotzeko bat gertatu da eta deidezagun bat bira. Maitasunak bere lan egin du, ateak zabaldu dira.